Bueno, bik boligrafoekin marrazten dut, eta teknika pixka bada, gutxitik hastea, askora joan arte, gehiagora joan arte, eta argazkiekin aritzen naiz, argazkiak ateratzen ditut, objektu nahiko sinplei, eta gero horietatik abiatzen naiz marrazten hasteko eta marrazteko. Loreekin hasi nintzen, lorei, batez ere larrosei eta kameliei eta argazkiak atera eta lore haiek marrazten. Eta gero, jo naiz pixka bat, etxeko gauza objektu sinplei argazkiak ateratzen da haiei. Teontziak direla, katiluak direla, kanikak, bolak, boligrafoak berak, botoiak eta oinetakoak ere, bai. Gaur egun ikusten ditugun erakusketetan agian ez da hain ohikoa boligrafoz eginiko lanak ikustea. Zergatik aukeratu zenuen zuk boligrafoz marraztea? Egia esan pixka bat, kasualidadez, oso praktikoa egiten zaitelako. Oleoa edo akuarela edo temperak erabiltzeko behar duzu tresneria handiagoa, denbora gehiago, eta gero jaso egin behar da, atera behar dira gauza guztiak, gero jaso behar dira, garbitu behar da eta denbora behar da. Eta boligrafoarekin oso praktikoa da, erresa da, oso garbia, oso erresa, eta edozein txokotan edo lekutan egin dezakezun gauza bat eta horregatik. Eta gero ematen dit, prezisio handia, xehetasunak azaltzeko oso baliagarria egiten zait, teknika hori. Gaurkoan tailer bat eskainiko duzu hemen Zizurkilen, ez dakit tailerrera bertaratzen diren pertsona horiek, ume, heldu, parte-hartzaile horiek nola moldatzen diren axotarekin marrazteko momentu horretan. Egia esan ez dakit ze jende etorriko den, badakit batzuak helduak izango direla, ume txikiak ere, tartekoak ere, eta orduan pixka bat denetatik prestatzen saiatu naiz. Ez da erresa izango, eta kontua da, boligrafoarekin hastea hasieran ez dela erresa izango, aurrena pixka bat, besterik eta mota batzuk arkatzarekin egiteko asmoa daukat. Eta gero ja bukaeran probatu dezatela boligrafoekin. Hori, nola izaten da zure tailer bat? Nola hasten dira eta nola jarraitzen dute? Nolako prozesua izaten dute, parte hartzen duten hauek? Garai batean marrazketako tailerrak ematen dituen kulturretxetan, eta gero eskolak ematerakoan ere ematen ditut, baina ez bik boligrafoarekin. Orduan pixka bat, aurrena saiatuko naiz erakusten, marrazteko ikusten ikasi behar da. Eta pixka bat hori, burua edo begirada horretan jartzen ez, zertan fijatu behar duten marrazki bat egiterako garaian. Eta gero pixka bat boligraforen teknika erakusten saiatuko naiz.